Eta dagoeneko, Zurrolako butaka saioaren azken txampan sartua gara. Kritikarien solasaldia beti izan nahi izaten dugu, eta gaurkoan ere izango dugu. Zeren, bueno, termometroa proposa dira jakiteko sail desberdinetako filmek zer nolako sensazioak eragiten dituzten, ez? Gaurkoan beste bi, kritikari diturekin, biak kazetariak, batetik Gorka Estarbe, Berriako gazteriak, kaixo Gorka. Egunon, Iñaki. Eta bestetik Begoña Elteso. Kaixo. Eri Basko eta bezalakoetan ere badaiena. Ongi etorri biei. Bueno, dagoeneko egunak pasa dira, larun bat agertu dago, baina dagoeneko zuen motxilan, zuen zorroan izango dituzen bat filme ikusita. Zehazki zein saietako filmak ikusten ari zarazu, Gorka? Batez ere perlak saiekoak, eta, bueno, gero, denbora izan ezkero, ba, saiatzen gera beste saio horietan ere, bueno, sartu irten batzuk egiten, sail ofizialeko pare bat ikusteko aukera izan dut, eta Horizontes Latinoseko beste bakarren bat, baina, bueno, bai, batez ere perlak saiekoak, alegia, ba, beste zinema jaialdietan, pixka nabarmendu diren film horiek ikusten. Ikusteko ea horren onak diren. Beste. Zure kasua, Begoña, zeintzuk ari zara ikusten? Zuzendari berrien saian nago, Horizonte Latino zen ere, Belodomokoan, Zinemiran, Zabaxen, eta zinema ikasle nazioarteko topaketan, izugarri gustoko dudalako. Beraz, urun, ari zara saltoka batetik bestera hori ere ona delako. Noski, ikusi duzuenetik, gustatzen zaigu iragazkia jartzea, eta gustatu zaizkizuenak, eta gustatu ez zaizkizuenak ere aipatzea, baina nagusiki nabarmendu, ba, bueno, gustatu zaizkizuenak ikusetako ba, historio eta bestelakoen gatik. Bai, bueno, ba, perlak horretan ikusi ahal izan ditu danetik behintzat, nabarmenduko nuke koizpen ingeles bat, naiz eta pelikula oso amerikarra den, oso estatu bat barra, izenburu oso luz eta bitxikoa, Three Billboards, Outside Ebbing, Missouri. Alegia, hiru iragarki kartel, Ebbing, herri bat zen izena hori, Ebbingen kanpoaldean eta Missouri. Izenburu luze horre berak azaltzen du pixkat pelikularen tonua, umore, alako umore gordin bat azaltzen duena, historia oso gordina da, ama zauritu bat, bera alaba bortxatu eta hildute, ama horren papela Frances McDormand aktoreak bikainki jokatzen du, beste kuena nahien pelikuletan azaldu izan den emakume horrek, eta baldu pelikula honek ere kuena nahien ugitu hori, estatu batuetako erritxka baten erretratua egiten du, baina zenbaitetan umore zaplada bakordinak jaurtiz, ezta? Igual gehiagizko komentarioa izango da honoko hau, baina ba, esango nuke, bai kuena nahien, bai Clint Eastwooden eta bai bueno, ez dakit, irugarren batea ipatzaren igual Quentin Tarantinoren zertzeladak badituela. Asko esatea da badakit, baina pelikula behak ere badauzka olako gehiagizkeria batzuk eta ba, esan dezadan zera hori. Ezta, egiten duelako erritxka baten erretratua, historio, drama historio horretatik abiatuta, erritxiki bada, arrazismoa, pobrezia, denek elkar ezagutzen dute, baino era berean bestearen berri gutxi dakite, denek dute zerbait ezkutatzeko. Hori dana umore oso gordin eta portiz batez azaltzen du batetik, batzutan gehiagikeriara ere joz, eta kasu hor galtzen du pixka bat pelikulak. Baina nik uste dut biziki ikustekoa dela, batez ere erretratu, estatu batuen ego erdialdeko erretratu gordine horregatik, eta ziguraski ba, zinemareto komertzialetan egongo dan filma dalako. Hori perlak sailekoa. Jakineko nukea, Horizontes Latinosen ikusietako etatikan, badagoen hola bereziki bat gustatu zaizuena? Ez dut izan asko ikusteko gerari, baina ikusi ditudan gutxoin artean txiletar bat, Los Perros izeneko ez dakite Begoñak ikusteko aukera izan duen, Marcela Zait, uste dala, zuzendaria, eta, bueno, aipatuko nuke batez ere ikuspuntua, ez da? Txilen, Pinocheten diktadura ostean gaur egunean kokatzen du historia hori, baina diktadura sufritu dutenen ikuspegitik azaldu beharren, nolabait, ba, Txileko burgesia, goi burgesiaren eta militarren ikuspe hori azaltzen du. Ez da hori egiten duen lehenengo aldia, bere dokumentaletan ere ahotsa eman izan die, ba, Pinocheten aldeko jarrera duten horiei, eta bueno, bere elkarrezetatzeko aukera ere izan nuen, eta esaten du dokumentalista batek etsaiaren argudioen berri ere jakin behar duela pixkat realitate hori osatzeko, eta kaso, ba, ikuspegi horrek hasieran egin dezake, ez? Halako kolpe bat ikusleari egin dezaioke, baino pixkanaka bazoaz pertsonaia horien arrazoi bideo horietan sartzen,
eta batez ere pertsonaia emakumezko pertsonaiaren konplexutasuna esango nuke interesgarria dela. Zera, alde batetik badago historio politiko guzti hau, baina era berean badago emakume honek sentitzen du bere ingurune hor gizonezko ez inguratuta dagoela bat, eta hortikan nolabait askatzeko beharra. Los perros, Marcela Saitonek bere gizonezko egosatzen duten mundu horri ditzen dio, perros. Ez dakit, Begoñak nola ikusiko zuen film hori. Niri gustatu zitzaidan nola baita bagenekien, baina bogeroen artean badaudela bikase, bi maia. Bueno, hori ba, eskuak odolez, eta bueno, hori, eta biktimen izerdietan behai daudenak, eta besteak hori goi maiako horiek, ba bueno, ba hori ba, beti bezala, oza, ezaguna dugu egoera, agindua ematen dute, eta besteek bete dezatela. Eta orduan, ba bueno, ba emakume horren aita hor dago. Alabak badu berri, ba bueno, hor dago. Eta horregatik askotan emakumeak ez du jakin nahi beste borrero horrek, eskuak zikinduta dituen horrek kontatu nahi diona. Berak badaki etxean zer dagoen, ba hor dago. Hor dago. Zurekin bukatzeko, Gorgazen, Leister Bazoaz, zinemarako bidea hartu beharko duzulako, labur bada ere behintzat, astero ari gara galdetzen, eta sail ofizialen Euskal Herriko filme bat izanik, handia, bazure iritze laburra ere jaso nahi dugu. Bueno, esango nuke, Angel Aldarondo gure kritikariak esan bezala, bukaren egiten zuen olako bar bat, eta esaten zuen, ikusiko duzue denborarekin ziguraski nola joango den zuen baitan aster. Eta iruditzen zait pixka eta azten duan pelikula dela nire barruan behintzat, eh? Filmak gustatu zitzaidan. Etzen izan, segurazki, espero adinako liura sortu zidana. Espektatibe beti hori dute ez da. Hala ere pelikula gustatu zitzaidan. Gustatu zait bi anai horien harremana, asko gustatu zitzaidan. Bai, behagin arteko harreman konkretu hori nola gauzatzen den. Ez ezagun aztu, ze garaita ze ari garen, landa giroko bi gizonezko dira, baserean anituen denak, eta modu sutilean bada ere, Moriartikoen estiloa jarraituz, bi gizonezko egin artean badago olako harreman bat garatzen dihoana eta kariño bat ere azaltzen duna. Horrez gain, metafora egokia da, bai garai hartan eta bai gaur egun ere, beti gaientzen den talka bat azaltzeko. Ez da, mundu zaharra, mundu berria, berritasuna, mundu kontserbadoreago bat, eta nik uste dut hori oso ondo egiten dutela, beraien estilo sutil hori jarraituz. Egia da, pelikularen erdi aldera, alako, bueno, beherakada bat edo sentitu nuela nik behintzat, eta emozio aldetik hotz xamar gelditu zitzea dela. Gehiago, beste modu batea landu zitekela iruditu zitzaidan tarteko pasarte hori behintzat. Aurkezpena, pertsonaien aurkezpena, garaiaren aurkezpena oso potente iruditu zitzaidan hasieran, bukaran ere pixkat gora egiten du, naiz eta kasu bukaeran azalpen gehiegitxo ere ematen ditun filmak. Baina tartean alako hori, berak adatxo bat sentitu nuen, kala ere filme ederra iruditu zait eta dudik gabe ikusteko modukoa. Beraz, Gorkarentzako bai eta ez. Ba, baimena duzu, zinemara joateko eta Begoñaren gelituko gara. Esku honetan uste zaitizte. Bai. Eskerrik asko horka, hortxe, berriago kazetaria ere. Eta Begoña, zuk ere ustot handia ikusi duzula. Bai, eta nik uste dut Gorkarekin bat natorrela, tamalez. Azteko, karo, niri estilo sutil hori Moriartiko edo Moriartiaren estilo sutil hori ez dut gehiagri gogoko. Ulertzen nik uste dut, eta arrazoi osoz, Moriarte delako, pelikula bera egiten dutela beti. Berdin dio, edo laro gehiagunean, edo dorea, edo handia. Nik justu hori, emozio falta botako nieke aurpegira lagunak ditudan bi zuzendari horiei. Elakit, badakit hori pelikula duina, pelikula ondo gina, inkluso espektakularra dela, baina
nik pentsatzen dut, edo behar bada nire edade kontua izango da, baina Roskak aipaturiko garai berriak eta joandako garaiak eta zarrak, hori askotan ikusi izan dugula zineman mila era eratan kontatua, eta bueno, ba ikusten du, bale, gustora nago, egia, kasik super ekoizpen bat dela. Bai, diru askokoa, edo, eldakit, edo ondo erabiliko diru ez gutxi, baina diru nahikoa, edo diru dexentea. Baina ez, hori, ba, ahaztuko zaigun nik uste dut, eta izugarri ondo joango da takilan, eta postuko gara. Zaizu beraz horren beste gustatu handia, baina okeraz bagaude Euskal Ekoizpenen artean non eta bitxirula. Eta bitxirula gustatu zaizkizu. Bai, gainera hori ba biak oso libreak direlako, karo. Ez Simon Fuxek, ez Eñau Gaztañetek, eta ez Miguel García Agirre Zabalagak zuten garainok eta gerrik zituzten ba eldakit baliabideak dirua da alde bez tensio guzti hori ez zuten ulertu presioa ere bai presioa ondo geratzeko eldakit, oza zainaguzian izateko presio ikaragarria, orduan horretxegaitik oso libre ibili dira. Nik futxena non izugarri maite dut. Gainak gustatzen zait farsa, tonu, doinu, soinu hori, azurdoa, baina arrazonamenduaz beteriko azurdoa da, gustatzen zait zein errebultaria den, gustatzen zait herria nola islatzen duen, eta bizirulatik gustatzen zait bidea nola dagoen azaldua. Beti esaten da antigualdetik bidea dela garrantzitsuena eta ez zedea, justu honetan bideak hartzen du pantalla osoa eta gaina hemen badago justu hori irudia erabiltzeko era zoragarria, maizu batena edo maizu biena. Maizu zuzendaria. Eta Jose Luis Barredo argazki zuzendaria. Bukatze aldera, zinemaldetik orain arte filme dezente ikusiko zenituen, baina badago bereziki bat asko gustatu zaizuna? Nik aipatuko nintzueke Bumai Main. Zuzendari berrietan, Lisa Bumelek eginda, aktore emakumeak berak, baina baita, oza, masterra dauka zinema gintxan. Eta betikoa kontatzen du, agiazateko, kasik emakume zuzendari guztiek kontatzen dute zeinen belduga diogun guk lehendabiziko odol jario edo izuri horri. Lakit, oza, hiru pelikutatik bitardik hori kontatu izan dute zinemaldi honetan. Baina, karo, buelta ematen dio, eta pelikula fantastiko bihurtzen da. Cronenbergek berak maitatuko zuken pelikula. Eta inkluso, askotan etortzen zaizu burua Ramiro Pinillaren ipuin guzti horiek beti itxasoa, eta itxasoa behar bada handik sortua gara denok, eta hori oso filme derra, eta agritzen zaituena, eta zaila da horreitxegaitik, agritzen zaituzten filmak, nunek eta neretxak, bueno, momentu, bakatu, Bumai Maite. Hori da, zuzendari berriak sailean, hori ere ondo apuntatu, beraz, egoinak aipatu bezala. Eta bukatzeko, badago, egongo dira hainbat, baina badago bereziki baten bat ez zaizuna gustatu eta espero zenuena merezi zuela? Operazion kontxe zaparte. Bai.
Ez baina, bueno, egizateko bere egin beharra betetzen du. Eta kito ez, bueno, pena eman dit Rory Kennedyk, Bob Kennedyen alabak eta izugarrizko dokumentalak egin dituena eta Oskarretako leian izan denak, zeinen gutxi sakondu duen Life Hamilton zuflariaren historioan. Oso polemikoa da bera, bai zuflarien artean, eta denok ezagutu genunean Rorik ba, bere inguruko filma egingo zula, pensatu, kontxo, zer egingo, zerronka, zer erronka eta zer esango dion eta nola harrapatuko duen. Eta liluratu geratu da, eta, bueno, ba, dokumental ederra eta kito. Eta kito. Bueno, bentsat, egin du bere bai gaurkoan iragazkia zurekin Begoña. Eskerrik asko guren izateagatik. Oso gogoan hartuko dugu esan bezala zuzendari berriak saileko filma azpimarratu duzuna. Eta tira, animo geratzen diren egunetan, zeren larumat arte oraindik izango duzu zer ikusi, ezta? Asko, onak, txarrak eta erdipurdikoak.